publikoan saria pozik, suposatzen dut ez? Bai, saiatuko da, eta behintzat juratu da aparte publikoa ere gustatu zaio gure espota, eta horrek behintzat arro sentitzarazte gaitu, eta oso gustora. Arduran kontua, ez da, ze horri bai garrantzitsua. Bai, eta ardura bideratu nahi izan dugu pixkat umeen aldetik nola umeak inozenteak diren, baina beti helduen ganako eredu hori daukaten eta nola guk erakusten dien azkenen eta nola garrantzitsua da ondo erakustea bidea, gero behaik ere ondo ibiltzeko eta pixkat hori izan da erakutsi nahi izan duguna, ardura. Lan asko onak bai, ez da? Bai, nik uste aurten nahiko nivel egon dela, irabazi da bana MU-ko espotik onena guri hasieratik gustatu zitzaigun eta gero saririk onena 1000 eurokoa irabazi duana ere uste oso originala izan dela eta merezitako premisioa izan dela. Espero esabidan hau, sari nagusixea? Espero ez. Ke ba, ikusi dugu lan pilo bat oso superonak, ikusi da nivela dauela eta ez genuen espero. Gulanagaz posik egon ginen eta gusture geratu ginen ideiagaz, baina hori, nivela oso handi izen, orduen, ez genuen espero. Marratzeko ez, lan onak ikusi dela. Bai, oso onak. Eta teknikoki bai oso onak izan dire, grabazioak eta montaiak eta oso ondo.